Gizartea babestea helburu. Que se note el cursillo de maquillaje, ¿eh? Gilkitxaro konpainiak lan berria dauka. Alperrak, tunanteak eta maleanteak. A ber, ekipo, ez gauzela arriagan, ez? Qué raro, ez? Brrr, bai, Hola, mapatean, venga, abisurik gabe, goazen. Eszenatokian inurri itxura duten hiru izaki eta abiapuntua lege zahar bat. Entzun! Bat! Ohiko alferrak kartzelara. Aitzakia hartzen dugu, lege zahar baten aitzakia, ba, Espainian zegoen ley de vagos y maleantes. Vagos, maleantes y peligrosidad social. Lege arbitrario horrek kaleetan aske nahi ez zuten edonor atxilotzeko ahalmena ematen zien agintariei. Kaka. Antena sartu dugu. Bai, homosexuala edo mozkortia, edo Mozkortiak. edo buruko gaitzen bat. Buruko gaitzen. Gorrak, gorrak, bai. gor pilo bat. Hau da, Autismoa zuten, autismoa zeukan jendea. gizartetik, normalitatetik ateratzen zen edonor kabitzen zen lege horretan. Aitzaki horrekin, gaur egun pertsonak nola bizi garen edo ze bizimodu daukagun edo pixkat, parodiatu nahi dugu, nondik eta inurrien aldetik. Berez hiru inurri gara. Hiru pertsona inurrirena egiten. Gora gure antena askatuta! Gora! Gora! Ondo. Eta inurri horiek eskapau dira inurritegitik, pertsonen mundura. Eta bueno, ba, artxibategi batera iristen dira, eta artxibategi horretan, ba, bueno, ba, artxibo ezberdinak arakatuko dituzte. Eta badoiez deskubritzen pertsonen mundua ez dala hain, beraiek pentsatzen zuten moduan ez dala. Pertsonak ere beste modu bateko inurriak izan bagara, ez? Orduan, bueno, pixkat horrekin jolasten dugu. Agian intsektu zerratu ginen, hasiera hasieratik. Imaginatu erle izan eta ez, estimamitan bizi. Eta erleak ere izan zitezkeen, baina erleek badute kutsu bat romantikoagoa, eztiarena, gaia erleak ere... Kolinizazioa egiten dute, badituzte beste egin behar potente batzuk, ez? Orduan desagertzeko zorian ere, ez, orduan hor erleek daukate, ez dakit, romantizismo askoz handiagoa inurriek baino, ez? Inurriak Zapaldu egiten dugu. Hori da. Osea, inongo begirune gabe. Pak! Eta epaiketarik gabe alferren eta gaizkileen legea aplikatu zien. Gizartearen erdigunetik at zeuden guztiak zigortzeko aitzakia izan zen legea, disidentzia hori hautatua izan edo ez. Bai, disidenteak, baina igual ez zeurek aukeratua edo, ez dakit, azkenean gizartearentzako produktibistak ez dien horrek, ez? Gaur egun antzeko zerbait ere gertatzen da. Bai, nahiz eta ez dan epaitzen. Bai, hori da. Danok daukagu barruan Bai. oraindik lege hori. Bai, bai, beste modu batean, baina gaur oso antzekoa da gertatzen dena, ez? Produktiboa ez dana gaizki ikusita dago. Danok ikusten dugu gaizki, osea, hori ezetz esaten dauena gezurretan dabil nik uste, osea, ez? Eta ezer ez egitea oso gaizki ikusi da. Eta oso zaila da. Eta oso zaila da ezer ez egitea. Baina bueno, hori aldarrikatu nahi dugu. Eta orain korronte potolo bat dago ezer ez egiteko, baina ezer ez egite hori ere produktibizatzen ari da nolabait. Ez genuke ezer egin behar, beti eroko greba orokorra antolatu beharko Sí, señora, genuke. greba infinitoa, sí, señora, greba infinitoa. Ultraproduktibitate horri aurka eginez, elementu minimoekin jantzi dute showa. Infinitoa! Pentsatu genuen, antzerki hau egitea, prestatzea egiteko leku oso txikietan. Eta claro, horrekin batera, ba, papearik ez erabiltzea, adibidez, soinu ekiporik ez erabiltzea, argiak ere bai ez erabiltzea, musika baino zaratak ateratzea gauzekin, pues, idazmakina batekin, kanpai batzuekin, gero ere retroproiektore bat erabili dugu, argiakin pixkat jolasten, baina oso minimal edo ez dakit zelan esan dana, bakarrik erabiltzen ditugu bi entxufe. Jarduera erreformatzailea jaungoikoa eta lege zaharrak lagun. Parasitoa. Walkie-talkiak erabiltzen ere bai horrela pentsatu genuen, bare bai hauek publikoan artean joateko, danek entzuteko ondo eta Badago hor ere beste zirkuito bat, bestelako antzezlan bat antolatzen baduzu, ba zaila daukazula, ez dakit, taberna batera joatea, ba, bueno, ba, zure testuak, zure, ba, beste beharrizan batzuk dituelako, ez? Bueno. Bai, gertutasunana komentatu genuen Bai, bai. asko ere bai. Oso espazio txikia da eta ikuslegoa oso gertu egotea nahi dugu. Oie! Alperrak! Oi, ¿Cómo que alperrak? Oi, alperrak! Oi, pagatu dutela! Oi. Osea, zu ikusle moduan be bai, aktore hemendik badaukazu, ba, ea beste postio bat hartzen duzu, osea, ez dakit atentoago zauden, ero, bueno, bai. Osea, beste postio bat hartzen duzu. Eta erabiltzen ditugun elementu guztiak oso txikiak dira. Beraz, gertu egon behar zara ikusteko. Bai. Lehen ere hierarkia eta aipatu dugula, eskenatokiak ere azkenean ere sortzen du, ez? Beste oso ondo dagola, noski, baina guk nahi genuena da guzti horrekin apurtu, ez? Bai. Eta igual denak inurri izan, ez? Gu eta ikuslea. Ezer ez egitea aldarrikatzen badute ere, jada hasi dira hurrengo antzezlana irudikatzen. Imajinatzen dut hurrengoakin pentsatzen hasiko garela, ez dakit. Ba, beste egunean egon zan ja bota genuen gauza bat. A ber, Bai, ez, orain joan nahi dugu pixkat mugimendutik eta dantzatik eta... Bueno, mesedez. Ez, Aitor, Bueno, bueno. Aitor etorri berri da, ontxe, Gijongo jaialdi batetik eta plastikoa eta musika eta esan duan ideiaren bat suertatu zaiola eta orduan hau ekarri duan, ondino ez digu kontatu. Jarriko ditu dantzan hauek biak. Bai, luego os cuento.